Kulturranistasuna eta giro paregabea nagusitu dira larunbat honetan, Gernika Lumoko pasealekuan, munduko arrosak deritzon ekimenean. Aurten, 9. antolatu dute munduko beste herrialdeetako zein bertoko herritarrak, biltzeko aitzakiarekin ospatzen den ekimen gastronomiko kultural hau. Eta, hainbat taldek parte hartu dute bertan. Goizetik hasi da jendea pasealekuran zurreratzen. Talde bakoitzak, bere osagaiak ekarri ditu etxetik, eta sukaldariek, arrosak prestatu bitartean, Bilboko Zigizaga dantza taldeak giroa berotu du euskal dantzekin. Dobla, erdizka, ena, Ondoren, Errumaniarren txanda iritsi da, eta hauek ere Errumaniako dantzen erakustaldia egin dute. Parte hartzaileek, arrosari azken ukituak eman eta aurkeztu dituzten arte. Aurten, 10 arroz aurkeztu dira, eta jatorri ezberdinetako kideek osatutako epaimaiak ez du lan erraza izan munduko arrozik onena aukeratzen. Azkenean baina, Saharako taldearentzat izan da lehen saria, 161 puntu lortu ondoren. Bigarrenari, 3 puntuko aldea atereaz. Bigarren saria ordea, etorkintza taldearentzat izan da. Lehiaketaren sari banaketa ekitaldiaren ondoren, pasealekuan bildutako jendetzak, herri baskarian parte hartu du, eta arratsaldean ere, musika, dantzak eta festa giroan nagusitu dira pasealekuan.